Berriro, gure udalerriak beste goi mailako kirol ekitaldi bat hartuko dau eta herritar guztiek, bertokoak zein kanpotik etorritakoak, gure herri kirolakaz gozatzeko aukera emango diegu. Gure neuk esan, hainbat jente etorriko dala herrira, Euskal Herri guztitik, ez bakarri Bizkaitik, baizik Arabatik, Gipuzkoatik, Nafarroatik, Lapurditik, Zuberoatik eta Benafarroatik, eta horrek gure merkataritzan eta ostalaritzan eragin nabarmena izango dau. Izan ere, 150 kirolari parte hartzea espero da, eta horregaz batera, taldeko kideak eta saletuak bere etorriko dira. Suposatzen dugu horrek kafetxo bat, edo zerbezatxo bat, edo zeo zer hartuko dela gure tabernetan, eta bai gure dendatan, eta azken baten hori herriarentzat geuse ona izango dela.